Epe Trail Jure Biarrena horako bidai itsasontzi bidai bat oso liburu berezia, arrunta, lasaia da. Itaka da Luis Jacken Mhm. abesti bat, nola esaten duen, pues, bidaiatzeko eta hartzen duzuen esperientziak ikasteko, eta, bueno, Iñaki Otxoa de Balza mendizalea Nafarra izan mendian, eta pelikula dentzen da Pura Vida. Ordina alde guztia, osea, salbadari alde guztia, oso mendikate berezia da nola aldatzen den baiara guztia eta gero goiko alde guztia. Nik uste dut Euskal Herriko kulturetxeak ia gehienak direla leku oso bereziak eta oso ezberdinak eta zenbat hainbat gauza egiten dira. Nik oso gustoko dut arraina jatea, nahiz eta baserrikoa ia izan da, beti haragia, baina arraina nahi izan ezkero arraina, eta arraina plantxan eginda Mhm. egurrekin, eta mundua zergaiti dagoen gozea, gaur egun. Gozea ez luke, osea, desagertu beharko zan. Eta bigarrena, pues, bueno, hainbat munduan dauden arazoak gelditzea.